jakin zazue, 250 urte diela, justu etxe honetan, jaio zitzaigun, Inazio Iztueta, etzan egozin izango, zeak 250 urte ondoren, behataz, omendu eta gogoratzen aigea. Zuoroitzeko zenbat motibo, jaiotzaren urte mugan, behin kanpandegin sortu zinela, zenbat urte pasatu dan, Donostira abenturan, Logroñon preso tristuran, zenbat bizipen idatzi eta zenbat doinu partituran, euskaran dantzan kulturan, mila irakaspen zugan, zuk utzitako ondare denak betiko darraite gugan. Zuk utzitako ondare denak betiko darraite gugan.
Venga.